Kaixo, Alex! Kaixo, Eugeni, arratsaldeon. Ondo, gustora, ona etorrita, zurekin hitz egitea. Urduri ere bai, Bueno, lasai, jarraituko hau, lasai. Baina bakizu, hemen jende oso importantea ekarri duzu zuk, ona? Bai. Osea, 100 lagun eta gainea, lenguan egon nintzen begiratzen eta... Ba, beira, ikusi nuen azkena, Antxon, Valverde gontzen, ikusi ditut, pilo badia, Juan Cruz Igerabide, Mariluz Esteban, Andoni gaina, osea... Benito Lertxundi egia da, hori hone egin zenion, osea... Orduan, en fin, nizar egiten dut hemen. Alex, hemen gaude, agu gainen, asike, mina, esoko, etortzeagatik, lehenik eta benetan. Ez da zer, pozik etorren ez. Euskal filologia egin zenuen, zergatik. Ui, ba, beira, nik uste dut jende askok, 15 urtetarekin da 16rekin, ez duela jakiten ze ikasi, ez da, nik uste dut oso normala dela. Zekau, 1000 estimulu daukasun adina, eta orduan nola erabaki, ez? Ba, ni izan nintzen, igual salbuespena. Zenik 15 urterekin, ez da gira 14rekin igual, ja neukan garbi, nahi nuela egin zerbait, euskerarekin lotua, literaturarekin lotua, euskal kultura, orduan oso garbi neukan, eta gogoan daukat, joan nintzen institutora, Zarauzko institutora, ikustera institutua eta, 16 urterekin, eta beti goratzen dut, atera nintzen institutotik, hasi aurretik, atera nintzen Euskal Filologiako irakasgaien programarekin, eta orain dire euskara 16 urte, orduan, baina ikusten guen oso garbi, nire mundua zela hori, euskal mundua, euskal kultura, eta hola sartu nintzen. Pero bakizu, zuere ikasle zara, ez? Gauza batzuk... Antropologia. Daude gauza batzuk gehiago gustatzen zaizkizunak, eta beste gauza batzuk gutxiago, eta filologian ere irakasleek ez duten ikusten, baina gauza batzuk iruditzen zitzaizkidan peñazo bat, eta beste batzuk, ondo, normal. Baina ez naiz damutzen, nik uste, nire zea zeukan, nire perspektiba eta jakinmina zeukan batek, filologia egiten du, ez. Zer eman zizun karrera beak? Ba, beira, barkatu, Halako beroa egiten du gaur. Sekolako beroa dago. Eskara ohitu oraindik beroa. Jendeak edu ikusten, baina bero egiten du. Ederra da. Urina da. Bai, ederra. Ba, karrerak, seguru asko eman zidan nik neuzkan jakin minoientzat erantzun pilo bat. Nik beti pentsatzen du suertea dela, eukiditu oso irakasle honak, ni behintzat oso irakasle honak eukinituen, nik ala pentsatzen dut. Eta jakinmina daukanentzat, ohitu egin gara, ez mundu guztiak karrera egiten du, baina suerte handia da, interesatzen zaizunean zerbait eukitzea, irakasgaiak, irakasleak, liburuak, nik gozatu nuen karreran. Egia da, irakasgai batzuk ez ditzaizkidan gustatzen, eta orduan egiten nuen pira, eta joaten, baina egiten nuen pira, eta orduan egiten nuen aprobetxatu nire gauzetarako, eta orduan, ez dakiz zerra zitzaidan gustatzen, eta nintzen klasera joaten, da egoten nintzen igual literatura irakurtzen, zenik literatura ikasi nahi nuen. Karo, orduan, karreran ikasi nituen, oso oinarrizkoa dien, baina importantea dien gauza. Euskararen inguruan, euskararen historiaren inguruan, gauza pilo bat. Gero ezagutzen duzu jendea, eta, gustora. Egia da gero, karreran, niretzat momentu gauza importanteak gehiago ere egon zirela. Bat da, ja karreran lanean hasi nintzen, horre lanean ere asko ikasi nuen, karreran hasi nintzen Goenkaleko elkarrizketak egiten. Suertea tokatu zitzaidan, aukera, esan nuen baietz, eta lana zen, baina pilo bat ikasi nuen, elkarrizketak egiten. Eta gero Erasmus ere egin nuen, Italian urte bete. Eta horre ere zesako izut, horre asko ikasi nuen. Lujo bat. Komentatu duzu lehen literatura, aizko gustatzen zaizuela. Zer da zuentzako literatura? Ba, beira, esango izut irudi batekin. Angel Lertxundik azkena argitaratu duen liburuak izena du Desertuan behatxuloa. Orduan, ez? Behatxuloa ateak eukitzen duen, mirila hori, ez? Eta goratzen du liburuaren portadan ateratzen da, azalean dago ate bat, basamortuaren erdian ate bat. Niretzako literatura da gauzei begiratzeko modu bat.
Ni pentsatzen dut, bakoitzak dauka bizitzan bere tokia edo, ez? Gauzei begiratzeko. Edo bere obsesiotik edo begiratzen die gauzei. Niretzat literatura hori da, ez dakit, talaia bat edo miradore bat bezala. Toran gauzak gertatzen dienean, ez dakit, literaturak balio dit gauzei irantzuteko. Gauzak gertatzen dienean, politikan, bizitza personalean, ez dakit zer, literaturak ematen dizu, helduleku bat. Beste batzuei igual ez, beste batzuentzako izango da rollo bat eta ez dute zer irakurriko. Baina nik egunean zehar behin baino gehiagotan gogoratzen naiz liburuekin, nobelekin, egile batek esan duenakin, eta nire bizitzako momentu importanteetan ere askotan egon da literatura. Eta gauza txar bat gertatzen denean, balio dit, segun zertarako, eta gauza on bat gertatzen denean ere, bai. Ez dakit, orduan, ez da bakarrik denbora asko dedikatzen diogula. Baita ere da, ez dakit, igual mendizale batek berdin esango du, ez? Mendira joaten denean esango du, bizitza da, bizitzeko modu bat da mendia. Ez dakit, niretzako literatura bada hori baita. Galderak eta, hor, aurkitzen ditut galderak, erantzunak, igual, diskutitzen dut, segun ze libururekin, bueno, eta plazer asko, baita. Eta gainera, gure Euskal Herrimetan sekulako idazle artista pila bai dugu. Bai, justoak izateko, txarrak ere bai, baina baina bai, onak ere bai, eta egia, hemen euki dituzu batzuk, lehen Juan Cruz aipatu du, hor daukago badibide bat, ez? Zesango izut, gorako idazlekin. Euskal Herrian daukagu suerte bat gainera, suertea eta igual gauza batzutako kondena ere bai. Baina da, idazleak gainera askotan, eta artistak orokorren gertukoak direla. Esan nahi dut, gutxi gara euskeraz, eta orduan, gertuko jendea da. Ez da, imaginatzen dut nik estatu batuar batentzat, idazle estatu batuar famoso bat izango da, intokablea, beran goian dago eta inorkeztu ezagutzen. Baina ez dakit, gure inguruan, idazleak, zinegileak, artistak, aktoreak, inguruan daude. Eta hori, niretzat oso ona, iruditzen zait oso ona dela, gizarte bezala, konsumitzaileok, ez gu. Eta idazleak, aktoreak eta gu handik gertu, ez dakit, itziarritu horrekin egon zara, adibide bat ematearen. Orduan, lujo bat da, aktoreak, gidoilariak gertu dauzkagu. Eta horrek nik uste gizarte bezala, uste dut ona dela. Ez daudela angoian, hemen dauzkagu. Ondoan, eta bimuzu emateko peso. Hori da. Ez dago beste lekutan bezala biztan. Hori da. Txarrerako ere, lehen esaten nuen txarrerako, adibidez, kritika egiten duen jendearentzat, berrian literatur kritika egiten duenarentzat, claro, horri ez dakit, mesede egiten dion edo kalte, claro, zuk idazten duzu, igandean argitaratzen da testu bat, ez dakin horren liburua ez da ona. Claro, igual urrengo egunean ikusten duzu kalean, orduan, ostras, kritikari entzat igual ez da hain ona. Baina, nik uste, hori da alderdi ona, gero gure sistemak dauzka 1000 arazo. Oso sistema txikia daukagu, irakurle gutxi gara, euskalduna gutxi gara, dauzkagu beste 1000 gauza, ez, denobak izkigun problemak. Baina, onari behiratuko diogu. Alexander, Duzun bezala, gaztea, zeunago, baina unibertsitateko irakasleekin beti daukat agazo berdina. Zure garaian batzegon gradua mailako lana, edo ez bala. Ni libratu nintzen, nik filologia inuen, eta lizentziatura zen oraindik. Hortxe zegoen, ez? Garai batean zen 5 urtekoa da, gero jarri zuten 4ean, dena oso, bakizu, presaka bizi gara gaur egon. Eta dena 4 urtean sartuta, baina nik uste gehienak jarraitzen genuela 5 urtean egiten, nik ala egin nuen 5 urtean. Erasmusa egin, jendeak esaten zidan, zein duzu Erasmusa, denbora galtzea da. Ke ba, azkenean, karreran pilo bat ikasten da, baina bizi gara presaka. Eta hori nago hezkuntza fakultatean, eta jendeak bukatzen du 4 urte baina gutxiago. Eta nik uste ez duela denbora ematen, ez dakit, nire buruak behintzat ezin du. Osea, asentatzeko, ikasteko, ez hitz egin, presaka bizi gara, oso azkar. Baina ez gradu amaierako lanetik libratu nintzen. Lizentziatura zen ogutaz, baina gero,
mastera etorriko zen, Bai. Ze master nintzen. Egin nituen 2 master, aldi berean gainera. Egin nituen... Batea? Bai, ez dakit. Gero pilak ja erdi gastatuta dauzkat, orduan ja gehiago neuzkan, edo ez dakit, hobeak neuzkan pilak. Egin nituen hezkuntzako masterra, kapa deitu izan dena eta, hezkuntzako masterra egin nuen, eta aldi berean egin nuen literaturako masterra. Gasteizen dago master bat, literatura konparatua hori da, literatura ikasketetan hori da erabiltzen den terminoa, literatura konparatua, eta hori egin nuen. Eta, karo, hor ja bai, nin ikasi nahi nuen hori, ez dakit, espezifikoagoa, ez hor ja bai da literatura, eta gaztelaniazko literatura, inglesezko literatura, teoria, ez dakit zer, eta batera nituen, baina pare bat urte pasan nituen, biekin, en fin, lan asko zen. Arte asko irekiduzkizu master kontemporaneoa. Bueno, bakizu, kontatuko izut anekdota bat. Batxilergoan nengoenean, hori nire kuadrilako lagunek gogorazten didate. Irakasle batek egin zigun klasean galderak egin zituen, ia ze asmo geneukan etorkizunerako. Haze ikasi, edo lanean hasi, edo ez dakit FPA egin, ez dakit zer, eta hor, elkarrizketa hori. Eta nik esan nionean Euskal Filologia ikasiko nuela literal erantzun zidan, ala, otro muerto de hambre. Izan zen, eta gelditu, grabatuta, gelditu zen. Euskal Filologia. Eta, orduan, bai, bitu. Baina beti daukate, karrera batzuek beti daukate zea hori, handicap hori, edo ez du balio, edo ez da holanik, edo... Eta San Benito hori edo... Egon da, karrera batzutan. Nik suerte hauki du, nik 16 urterekin hor peoilanak eta eginda, baina gero, karrera zinitzenean, zorionez gauzak sortu zitzaizkidan. Goenkalen, eta gero Berrian, eta kolaborazio bata, beste bat hemen. Eta suerte hauki dut. Probatu ditut gauzak, eta lanean beti jardu naiz. Dirua, normalean gutxi. Zerbakizu, kultur munduan eta ez da asko. Baina lana egin dut. Gero, momentuan nahi izenen ez zaitiru ditu izan lan asko egin dudala. Baina gero, atzera begiratutakoan, hori amak esaten zidan, eta behin da berriz esaten dit. Egin duzu lana, Gero begiratu eta, ostras, eta orduak, eta ikasi, eta irakurri, eta... Bueno, eta bukatu dut azkenean, masterra eta gero, doktoretza eta unibertsitatean. Ez dakit, nik beti pentsatzen dut, klabea dela, ez dakit ze eskoletan esan nien behin ikasleekin, eta nik konbentzituta nago, apasionatzen zaituenari heldu behar diozula, beti pentsatzen duenik, nik, nota xamarrak ateratzen dituen, baina nik enpresariales ikasi banu, gaur egongo nintzen amargatua. Ze administrazioa gorroto dut, barrutik gorroto dut, ezin du soportatu. Egila da, orduan, ezke gaixotu egiten naiz, azten garenean papera, deklarazioa da, nik gaixotu egiten naiz. Niko egin manu, igual lan eukiko nuke, baina egon nintzen seguru, triste, seguru nago. Eta heltzen badiozu, apasionatzen zaituenari, gaizki atera daiteke, nik ez dakit hemendik 5 urtera nun egongo naizen. Baina, bueno. Batzuk agazo bat daukagu, nibezela. Dena apasionatu. Dena gustatzen. Beitu, baina beira, denak apasionatzen duen jendea izaten da, edo kazetari, edo youtuber, edo hori da beste alderdia. Ni antropologia zen bukatu, baina ni berezitzaidan psikologia batekin, informatika batekin, edo edizaintza batekin, eta ideala antropologia bukatu eta beste zerbait. Eta gero beste zerbait. Antropologia gaina oso zabala da, ez? Ez da, gauza batzuk oso espezifikoa dira, baina antropologia dauzka... Guk deitzen diogu begirada holistikoa. Bizka dena hautzen dula. Eta, filologiakin ere lotura dauka. Baita ere. Erabilera eta... Hain itzen pentsatzen hemen zurekin egon direla, Mariluz Esteban, eta
bai, izugarria, Ezagutzen duzu. Ezagutzen dut, baina ezagutzen dut, bai, eta suertez bai, eta bere lana, eta irutzen zait, maistra total, Musu baina. Hori da, beti daukagu. Eta ikusi nuen baita ere, Pio egon zen hemen, Pio, Zalda, Soro, eta berarekin ikerketa taldean egon nintzen baita. Bai. Genukan ikerketa talde bat, Mari Jose Olazireik zuzendua, memoria historikoari buruz. Memoria historikoa eta literatura. Eta Pio ere taldean zegoen. Gero nahi utzi nuen, ja, banekea eta bar, baino, eta bain beste gauza batzutan nabil, baina bitu hor Piorekin ibili nintzen baita. Komentatu duzunen Goenkalekoa. Zergaitik ene. Ze gauza, Hori, bitu, hainitzen pentsatzen, lan batzuk gure sektorean, nik behintzatola bizi dut, lana dira, baina baita ere ikasteko aukera sekulakoa dira. Eta unibertsitateari, jendea galdetzen diaren, unibertsitateko onena zer den, unibertsitatean lan egitearen onena zer den, niretzako da dudari gabe, baldin badukazu ikasteko gogua, ikasten jarraitzeko aukera ematen dizula. Eta, lan erosoa da, gauza, sentido askotan lan erosoa da, baina batez ere ikasten jarraitzen duzu. Eta nik suertez eukitut gauzak, eta lanak ikasten jarraitzeko aukera eman didatenak. Eta Goenkalen adibidez, eskaini egin zidaten, nizta gizertan egin zen orduan, baina aukera sortu zen gidoiak, hor eite dute, idazte dute historioa, baina gero historio hori elkarrizketa bihurtu behar da. Eta hor, hainbat elkarrizketatzaile egoten dira. Eta sortu zitzaidan aukera hori. Animatuko zeinak elkarrizketak egitera, eta venga. Eta pare bat urte terdi edo hiru edo egin eta asko ikasi nuen. Gero, egon nintzen Italian Erasmus, baina nire lagun bateak ikerrek beti izaten dit, zuk egin zenuen Erasmus, baina etzen nuen Erasmus egin, zen ninengoen Erasmusean egiten dituen. Literatura ikasten nuen, taldi berean, Goenkaleko gidoiak egiten nahi nintzen telebistarako, eta esaten zian, Erasmusean mundu guztiari da, parrandan demora guztia, eta zebari zara ikasten, eta lanean, eta baina ze. Baina asko ikasi nuen, La pregunta del millón. A ver. La sabe. Ya, urduri, ya. Niega, bai. Zergatik erabaki zenuen doktoradutza egitea. Ona galdera, beira, kontatuko izut beste gauza bat. Masterra egiten hasi aurretik, kuriosoa da, gauza batzuk, kasualidadez bezala, masterra egin aurretik, lagun batek pasazidan txiliku, pasazidan liburu bat. Zen Antonio Arruti, euskal poeta, ez ezagun baten inguruko liburu bat. Bildu zituzten bere poemak, buruz hainez, Jose Azurmendik eta Joseba Intxausti. Eta pasazidan, hau interesatuko zaizu irakurri. Eta orduan, irakurri nuen, hasi nintzen idazten eta ikertzen hori, baina ezertarako asmori gabe. Egin nuen masterra, eta master bukarako lana izan zen, Antonio Arruti honen poesiari buruzko lan bat. Eta nila, ordurako, Lourdes Otaegirekin, irakasleekin kontaktua baneukan, eta arekin izketan esaten zidan, onaino edo tesi egin behar duzu, edo zer, eta nik enokan bate argi. Eta egon nintzen momentu batean, ez neukan bate argi, benetan. Eta egon nintzen momentu batean, zalantza existentzial batean, edo Latinoamerikara joan ikastera, zenengoen, pentsa, eta egon nintzen, baina puntito, izan zen, bidea neukan, baina aldi berean eskatu nuen beka, doktoretza beka bat egoten da, 4 urteko beka predoktorala ditzen diotena, eta hori eskatu nuen. Eta aukera sortu zenean Latinoamerikara joateko beka eman zidaten. Eta hori izan zen, nire bizitzako dilema horietako bat, erabaki behar izan nuen bat edo beste, uste dut ez du dala inoiz kontatu, baina segun ze aukeratu, gero, bizitzak eramaten zaitu alde batera edo bestera. Aukeratu nuen beka, enintzen Latinoamerikara joan, eta heldu nion bekari, eta hola, importantea izan zen, tesi egitea, baina importanteagoa izan zen nietzako, gai aldaketa. Zenik masterra nuen Antonio Arrutiren inguruko lan bat, gero artikulu bat atera zen listo, baina oso importantea izan zen, gai aldaketa. Egun batean nengoen, holaxe Lourdes Otaegirekin irakasle, nietzako izan da, gidari aparta, eta da, adiskide, eta irakasle bikaina. Eta hola izketan nahi ginela egun batean, zertzegoen ikertzeko euskal literatura. Zuk esan duzu, idazle pilo badago, lan pilo badago. Karo, ze ikertu, nola arraio aukeratzen duzu, ze ikertu. Aurkitu behar duzu, apasionatzen zaituen zerbait. Egin gabe dagoena, karo, segun zein buruz asko idatzi da.
Baldin mazara, 100. horri buruz idazten, en fin, eta zerbait berria esango duzun. Orduan, bilatu behar duzu zerbait berria, baina apasionatu behar zaitu, ze, karo, sartu behar dituzu ordu pilo bat. Eta ordu pilo bat sartzeko, edo apasionatzen zaitu, edo ez duzu aguantatzen, ez da hilabete ere. Eta hola eginela izketan, esan, hola ez da genua sortu zen. Ikusten ze gauza falta diren euskal literaturan, batera zen lete. Eta orduan, netzako importantego izan zen, ausartzea leterekin, eta horri heltzea, beka bera baino, edo doktoretza egiten haste baino, lete aukeratu, eta gero, etorri dira gauza pilo bat, leterekin. Jamagutinak batazare egin du leteren ikaketaba, baina honan dira jakin alaxen ikuspuntutuk. Poeta zen gugaletean dira, zer utzi zigun poesia mundutuk. Beira, hola, oso labur esan beharko bano, iruditzen zait, leteren bereizgarria dela, bere obraren bereizgarria dela, ez ja obra kalidadea daukan edo ez, baizik, jendearentzat, ze belaunaldi batzuntzat, ze izan den lete. Igual evidentzia bat esaten nahi naiz, baina nik hasi nintzenean lete ikertzen zen, ikertu behar du, ze izarren hautsa, jo eze poema ona, edo ze abestiona, edo ez dakit sinisten dut, edo Salvadorren eriotzean, ni naiz, eta esatezu, ze pieza puskak dien. Eta orduan, azten zara pieza puska horiek ikertzen, baina gero, nolabait, sorpresa handiagoa edo, ikusi dut, areta importanteagoa dela, zuk aipatzen duzula, leteren izena, ez dakit, belaunaldi, hainbat belaunaldiri, eta gaur egungo gazte batzuei ere bai, aipatzen diozu jendeari lete, eta automatikoki nola reakzionatzen duen. Osea, jendeak ez dakit, gure gurasoen belaunaldia, 50 hamarkadan jaiotakoa. Ni joan naizenean herri batera edo bestera, galdetzen dizute, eta tesiekin naizenean, aizarata. Hori ez, baina dala 3 urte, tesiekin aizarata. Eta zeri buruzta, Xabier Leteri buruzta. Erantzuna normalean zen, ostras, lete. Eske, lete. Eta horren, beti zen, ze pasatzen da hemen? Ze, esaten bauzu, ez dakin hor esate dizute hori zein da. Baina, lete zen, eta horren esate duzu, ostras, hemen zerbait da, Eta tipoa zen poeta kantari bat, hau da, esan dut, ez da, errespeto guztiakin, esan dut, ez da izan lehendakaria, edo onuko burua, edo, zen poeta kantari bat. Baina, belaunaldi batzuntzat, leten, ni ustez, lortu zuen hitzak eta melodiak jartzea gauza pilo bati. Esan dugu, jende pilo bat sentitu da identifikatua, bere kantuekin, bere esateko moduekin, eta, ez dakit, gelditu zaizkiduta, ez da bakarra, ez? Esan dugu, zenba jende gogoratzen da, joaten da mendira, edo lanbroa dago, eta esaten dugu, maite ditut maite gure bazterrak, lanbroak izkutatzen dizkianean, esan dugu, hartze, edo txoria, edo. Osa, gauza batzuk gelditu zaizkigu. Eta nik uste leterenak ere baietz. Osa, jendeari, plak, gelditu intzaizkio. Eta hori da, kristona. Nekidako ginuen poesia dugu bat, letena, eta asko impactatu zeda, nola zaintzen zuen Lourdes. Bai. Nik uste eukizituztela zera gorabera handiak. Urte asko elkarrekin. 70ko hamarkadan elkartu, pentsa, 75ean, ez dakit noiz elkartu ziren. 78an ezkondu, eta Lourdes Iriondo hil zen 2005ean, eta elkarrekin egon ziren denbora pilo hortan. Eta jakina da gorabera handiak eukizituztela. Baina azkenengo urtetan oso bat egin da zeuden. Bitu, Felix Zubia izan zen mediku handia, doktore handia, izan zen bereien mediku. Eta Felixek esaten du, kontatu zidan behin, oso gauza kurioso bat, azkenengo urtetan, hain zeudela bat egin da, biak gaixo zeuden gainea, Lourdes Iriondo zeukan bihotzeko gaitz bat, eta letek zeukan estamuko gaitz oso arraro bat. Eta Felixek esan zidan, normalean ez esan zidan beti, inoiz ez zutela koinzitu biak batera egotea, adibidez, ospitalean ingresatuta edo, beti zegoela igual, bat gaixo eta besteak zaintzen zuela. Eta alderantziz. Orduan, bat zegoelako simbiosi bat azkenengo urtetan zeudela oso elkartuta bezala. Orduan, igual gorabera handiak pasata, baina lortu zutela, ez? Pake moduko bat,
eta elkar zaintzen zutela. Eta, bueno, ez dakit. Begira, tesitik Bai, letera egitxigea, bai, begira ze, bai, bide polita, bai. benetan nizun tesia itunez, gogoratzea tesia gaine aukestu zenuen. Bai, Eguna. bai, nola. Nolakoa izan Jo, ba oso berezia, oso, igual gaizki da honik esatea, baina oso berezia, ze, tesi defensa bat, ez dakit, gradu amairako lan baten defensa, eta izaten dira oso gauza formalak bezala, ez? Hotzak neurri handi batean. Baina beira, nire tesi defensan, nik uste egun hortan ere igarri zela lete zenbateraino izan zen, ez dakit, importantea zenbait jenderentzat. Eta izan zen formala, eta ondo atera zen, zorionez, baina oso goxoa ere izan zen, etorri zen, normala den bezala, lagunak etorri ziren, lagun batzuk etorri ziren, familia etorri zen, baina etorri zen adibidez Xabier Leteren arreba, egon zen tesi defensa, bai, egon zen Joxan Goikoetxea da soinu jotzailea, musikaria, eta Xabier Leterekin ibili zen urte pilo batean, eta Joxan etorri zen Angel, aizkia dut, baina etorri zen Angel Lertxundi, eta orduan, sortu zen oso giro, etorri zen, baletea ikertu dutenak, Jon Martin etorri zen, Elisabete Perez Gaztelu etorri zen, eta orduan, tesi defensa izan zen, baina giroa ere oso berezia zen, nik uste ospakizun bat ere bazela, eta orduan, gogoratzen dut oso polit. Izen zara, nekatuta, Ni hasi nintzen tesian 2014an edo, 13an, eta tesi defensa izan zen 2020an. Orduan, dira urte asko... Igual gehiegi ere. Gero egia da, tesia bukatu eta berehala, etorri ziren artikulu desente argitaratu nuen, hitzaldiak, ez dakize, zelan asko egin nuen. Suerte eukin nuen, berezi izan zen baita, Leteren artxiboa gaur egun dago Donostiko Koldo Mitxelena. Esan nahi dut, bere paperak, liburuak, Lourdes Iriondorenak, etxe hortan bereik zeuzkatenak handaude. Eta Lourdesek eta biok euki genuen aukera hori aztertzeko manuskrituak aztertu, katalogatu. Claro, ordu pilo bateko lana izan zen, baina sekulako esperientzia. Eta orduan, izan dira milaka lan ordu. Baina gero momentu batean iten duzu, nehar egiten duzu, ustu, ez? Osa, egizten da... Zagainera, esan egonuko luzea egingo bezala zagatik berrez laguteko. Bai. Hala da, eta nik topea jarritan neukan, 2020, baina karo, egia tartean sartzen dira mila gauza. Nik 2016tik klaseak ematen dituen unibertsitatean. Eta memoria historiko ikerketa taldean ari nintzen, ikerketan. Taldi berean, urtero artikuluren bat, gazte literaturari buruz, eta ez dakizer, orduan, 1000 frente neuzkan, berrian kritikak egiten dituen. Irakurle taldea neukan zarautzen, gero arrasaten, orduan. Momentu batean, claro, gero ikasten nahi naiz ez esaten. Claro, bestela ez da posible. Zuk ez dakizu, eta ikasi, berda. Nola ikastea? Nola ikasten da, behin, eskide batek esatzean, Angelek esan zian behin. Berdinak ostatzen da, bai eta ez, monosilagoak dira, oza, esan ez. Bai, ez da, apasionatzen bali mazaitu, bai ez esaten duzu. Eta orduan, karo, azkenean, enredatu, eta azkenean denbora pasatzen duzu, ez? Eta egia bidea da izugarrizko esperientzia, jendea ezagutu, nik eukitut momentu oso gogorrak, inork ez ezala pentsa tesia denik. Ikerketa mundua momentu batzutan gaiztoa da. Unibertsitateko ikertzaileei galdetzen baldin badiezu, jende asko dago momentu batean pasatzen duena gaizki, hartzen duena botika, dauzkana bajoiak, suabe esateko. Goraberak dira oso fuerteak. Eta esan egin behar da, hemen jendeak uste du dela ez dakiz, eta hori ez da hola. Baina gero daude momentu batzuk, ez dakit, kontatuko izut anekdota pare bat, momentu hola epifaniak deitzen diet. Momentu epifaniko bat. Behin, Leteren artxiboa ikertzen, hain ditzen bere paperen tartean, manuskrituak, ez dakiz, irekin nuen bere liburu bat, bere liburutegiko liburu bat, eta liburu altxan nuenean, erori zen komuneko paper zati bat, garbia, komuneko paper zati bat erori zen, eta komuneko paper zatian poema bat idatzita. Ineditoa. Eta orduan esate duzu. Ostia!
Olako momentu bat egia, esate duzu, ostia. Gogatzen dut beste momentu batean, baita ere artxiboan, bere paperen artean nengoen, eta neukan jarrita musika Mikel Laboaz, neukan jarrita musika lanean. Eta gogatzen dut plazan momentu batean, kanpaiek jo zuten, Laboa zegoen, eta ni leteren paperekin, da gogatzen dut momentu batean, holako zerbait hemen hola bakizu, buelta mantzian, kasi, igual da txorrada bat ematen duela esan da baino, da, sentituko banu bezala, kontaktu bat bezala beraiekin. Olako momentu batek ja justifikatzen dizu, gero, azte guztiko penuriak hor zaudenean ikertzen kokoteraino. Justifikatu ditzen da. Eskoltan izan zituen, eta lehenengo berak zioa eta kezua den baino, nire bai, negara. Negar, hori, emozioa, zerbait ateatzen zaizu, bai. Esan duzu. Eta olako momentu batek gero justifikatzen izkizu mila gauza. Edo ez dakit. Eta guk, Joana Otxoa dela izan piano jotzaileakin hor proiektu hori disko liburu bat egin dugunean. Segun ze momentu, egin emanaldia, etortzen da jendea. Ateratzen da ondo, jendeak esate dizu gero emozionatu dela, egin duela parre, egin duela negar, eta jazta, ez horrekin ja esate duzu, zer gehiago eska dezaket. Horrek balio du, eta hori egiten esate dizu, doktoretzak baino asko ze gehiago balio du. Daukazunen emanaldi bat, jendea unkitzen da. Eta esate dizu, gogorazit, ez dakiz zer, tal, edo emozionatu naiz. Jazta, horrekin ja, esate duzu, ondo, ari gara. Irakasilea zera, eaikion, nirakudala lehen ezkuntzako graduak, baina euskal ikasketetan bai, edo ez. Ez, hasi nintzen, beste asko bezala, erdi aksidentez zean, hezkuntza fakultatean, eta han jarraitzen dut, eta igual, ez da egit, enuen espero edo ez nuen aurre ikusten, eta orain, hantxe ikusten dut, momentuz behintzan nire burua. Egia da, jarraitzen dut literatur kontuetan, hizkuntza kontuetan, hortan gabiltza, ez? Eta hor jarraitzen dut. Nahiz eta hizkuntza ageloan zatoz eta hor zaude, baina hezkuntzak ere asko emango. Bai. Ni pentsatzen dut, elkarrekin, ni bezalako jendearentzat oso gertu daudela, eta zu bezalako entzat ere susma daukat baietz, oso gertu daudela kultura, hezkuntza, divulgazioa, hor, ez dakit, gaur egun dena da oso espezifikoa, baldin bazara, ez dakit, ematen du mundu zientifikoa sartu da gurean, da espezializatu behar duzu zerbaitean eta hortara dedikatu. Baina ikuste gu bezalako jendeak dauzka hainbat interes, eta orduan, niretzako hezkuntza mundua oso importantea da, eta ze hor dago, hezkuntza dago lotuta kulturari, balioei, filosofiari, daukagun gizarte egiturari, dago lotuta, nik aldaki zenba gauzari. Bitu, lehengo astean edo zen, futbolean gertatzen diren arrazismo kasuak eta. Hori ikusten dut, eta nik automatikoki pentsatzen dut, joder, hezkuntza sisteman lan egin behar da, kulturan lan egin behar da. Hor da, eta antropologiatik ez da. Orduan, sare hortan, beti, konturatzen ez gero, zenbateraino ikusten dituan gertu, divulgazioa, hezkuntza, inkluso esango nuke, hezkuntzan, guk beti pentsatzen dugu, hezkuntza formala, zan nahi dut, hezkuntza, eskola, batxilergoa, karrera, ez dakizer, baina hezkuntza da baitaren joaten naiz irakurle taldetara, eta irakurtzen dugu literatura, komentatzen dugu, eta hori ere hezkuntza da. Ez formala, eta zure programak ere bai, por cierto, hori hezkuntza da, hau da, horrateatzen denean, aitatu ditugu gaur, ez? Mariluz, Xabier Euskitze, Andoni gaina, bakoitzari da bere gauzetaz, eta programa horiek ikusten dituena, nolabait, ari da hezkuntza informal bat jasotzen, kultural bat jasotzen. Niretzako da apasionante. Hau ez sekula komentatu. Sekretuak. Baina ni, edakizu zenbat alditan sentitu nahi hona etorri zehazten asko esker nola bai ez zaile. Egia da. Zentzu ez formalean, ez zaude eskola batean, baina da, ez dakit nola esango nuken, eskolaz kanpoko jarduetan ari dain jendearentzat, importantea dien bezala, eskola kirolean lan egiten duen jendea. Jende horrentzat,
norbait pentsatuko da, kirola, jaia, baina kirolak esan nahi du baitene, hizkuntza erabilera, esan nahi du genero ikuspegia kontuan hartzea, eta ikuspegi feminista sartzea, esan nahi du inklusiotik lan egitea, esan nahi du mila gauza esan nahi du. Eta, bueno, hori da, nik uste hori dela gure mundua, eta literatura ere hor dago. Nik laugarren mailan ematen dut batez ere klase, literatura bai irakurketari begira, bai sormenari begira. Eta karo, hor, bai irakurmena, bai idazmena oso lotuta daude horri baita. Eta ikuspegi horiei, eta sartzen dira mila gauza, eta gure klasean hitz egiten da, bueno, ni suerte daukat oso irakasle honekin inguratuta nago. Eta asko ikasten dut. Eta ez dakit, badibidez, Xabier Etxaniz da urta gazte literaturan aditua, Amaia Alvarez Uriara antzerkian, eta aditua, eta nago oso ondo inguratua. Eta literaturaz hitz egiten dugu, baina pilo bat hitz egiten dugu, migrazioaz, feminismoaz, kulturaz eta kulturanistasunaz, eta orduan, hor gaude, eta ikuspegi zabal eta holistiko bat behar dugu. Bueno, nik ala uste dut. Niretzako hau da paranoia eugenia. Baina niretzako hizkuntza berez ere. Hezkuntza eta hizkuntza. Berez ere hizkuntza umorea da. Umorea esan nahi zu, baita ere. Segundu hizkuntzakin lanu daiteke. Edozein munduko, bai? Umoretik abiatuta. Bakizu behin, aiskide batek esan zian behin, bulegokide izan duen gaina, arek esaten zian, ze importantea hizkuntza, baita ere gure osasunerako eta ongizaterako hitz egiten jakitea, esplikatzen jakitea sentitzen duzun hori, hitzak jartzea gauzei, umoretik tratatzea gauzak, osea, komunikatzeko habilidadea eukitzea eta hitz egitea eta ze importantea ondo egoteko baita, eta tontakeri bat ematen du, baina... Ondo egoteko. Osea, bai, ez da iruditzen paranoia Eugenia. Zagatzen nikoi deskubritu nuk bikotekide batekin manatu nintzelako lujota. Claro, bueno, normal. Eta umorea ostia lagundu zidan hauera pauso. Honekin ez eta zainan umorea egabidez eduzula nera gintzen. Claro, bai, edo sofrito, bai. Nera importantea da. Eta sofrimendua ere beharrezkoa da. Eta humor negara ere humorea izan daiteke. Nik erabiltzen dut distantzia hitza asko. Politikaz eta aritzen denean, jendea, oain ja, beste gairik ez da garai honetan. Politikaz eta ari garenean, eta beti izaten dut, edo filosofia, ze importantea distantzia eukitzea gure buruaz parre egiteko, beste norbaiti parre egiteko ez, edo ez behintzat ez dut esan nahi zentzu hortan, baina esan nahi dut, distantzia hartzeko gauzetaz, ironia pixkat eta ze laguntza izu gero aurrera egiten. Neharra ingo duzu igual, baina ez dakit nola esan, eske bestela? Beti esan dut ikasi behar dugula, askok badakite, baina beste askok zorbitxagez. Ikasi behar dugula gure buruataz parre. Bai, eta distantzia hartu, ze bestela? Zagatzen betela, ematen du gutaz parre egitea, isekadela, eta isekada gure ongizaterako, ondo egoteko. Bai, eta behitu, eta emozionalkita dena, baina arrazionalki ere esango nuke, zuk zerbait analizatu nahi baldin bauzu, niretzako, behar dela pixkat, distantzia pixkat, ironia esaten denez, ironia pixkat, bestela, den hartze baldin bauzu oso beroan edo oso apetxo, ez dituzu gauzak ondo analizatzen, ez aserretzen garenean. Oso apetxo hartzen baldin bauzu, hori ere behar dela, ez igual esan, jabe, baina gero... Bai, baina nik esan dut, gehiago naiz negar egitekoa, gehiago naiz askoz tristetzekoa. Zerbait gertatzen bada, ez zaiteatzen oiuka astea hainbeste, bueno, igual zerbait, baina gutxi irauten dit. Baina egiten naiz tristetu.
Baina gero, hori, inberuzu, ariketa, distantzia hartzeko, gertutik, ez da nola esate dute, bista kansada, Osea, gauzak analizatzeko behar da historia gilek bezala. Hoi, politikoek egite dute, atzo gertatu da zerbait eta gaur analizia. Nola ingozu analizia egun bat geroago gauzena? Osea, oso peligrosoa da analizi hori. Ez daukazu literaturan ere bai, askotan argitaratu da liburu bat eta astebetera galdetzen diate. Ze irutu zaizu liburua? Digo, itxoi pixka da. Hausinatu behar. Egun batzuk utzi pasatzen. Lasai, bizi gara hiperaktualidade hortan ez dago ezertako distantziarik. Nik esatu dut, alto. Eta gure gauzekin bai. Alto. Hartu arnasa, atera kalera, begiratu munduari, eta egin parre pixkat, gure buruaz. Bai. Nik uste bitu leteketare itezuten. Bestela, parre pixkat egin. Zer musika entzuten duzu, Bitu denetik, seguru asko, nire pasioa da kantautoreak esaten dena, kanzion de autor edo hola, hoi da nire pasioa, ez dakit, lete bezala, ez dakit, olakoak, ez. Oso eklektikoa naiz, eta bilatzen dut dena. Osea, dena esan dut, dena, ez dakit. Aste honetan aritu nahi zentzuten ibilbedi taldearen azkeneko diskoa, asko gustatzen zait, ez dakit. Osea, entzuten dut denetik. Inglesez, italieraz, espainolez, iruditzen zait, eta bilatzen dut denetik. Osea, musika klasikoa gustatzen zait pilo bat, joaten naiz musika klasiko kontzertuetara, alba dut oso gustatzen, musika klasiko asko gustatzen zait, lehenkoan, bulegoan sartu zen ikasle bat, eta neukan errenazimenduko musika jarrita, esan zian, kanto gregorianoa, estilokoa, denetik bilatzen dut. Baina, iruditzen zait, beti gelditzen zaigula, ez dakit, txikitatik edo joera gauza batzutarako. Orduan esate bateko, musika metaleroa probatu dezaket, eta norbaitek ateatzen badu disko bat edo bilatzen dut, baina nekatu egiten naiz. Eta adibidez, jartzen badu Dire Straits, Mark Knopfler, ez naiz nekatzen. Entzun dezaket orduak eta orduak. Musika mota bajartzeatik, edo ez dakit, musika amerikana deitzen den hori hola gitarre horrolloa, entzun dezaket orduak eta orduak. Eta segun ze jarkorra ezin dut entzun nahi, nekatu egiten naiz. Baina denetik bilatzen dut, Gauza pila bat egin dituzu, asko komentatu dituguna, baina bizitza haueakaro badago zerbait egin nahiko zenukela guanik hau bai dela pregunta del millón. Gabe naukazuna. Begira, importanteena da erronka importantea. Denbora ustea nire buruari, utsuneak ustea, hain zuzen, egin nahi ditudan gauzak egiteko. Ze, oain dela, ez dakit, pare bat urte, olako zerbait edo, 2 edo 3 urte, justu izatzen hori ikerketa talde bat utzi eta barra inuen garai hortan, egon zen momentu bat esan nuena, ostras. Ordu pila bat sartzen ditugu, irakurtzen dugu pilo bat, lan egiten dugu, ikertu, eta baldauka denbora, osea, gauza asko egin nahi ditudanak, baina beste asko ez. Eta nahi dut egin nahi ditudan gauzak. Eta orduan oso importante iruditzen zaita, gomendioa, paranoia ales, gomendioa, norbait begira baldima dago, apunta. Uzi utxuneak, ez esan denari baietz, gauza batzuei esan ezetz, gero egin nahi duzun hori egiteko. Eta urten daukat adibide bat. Aspaldi da nahi nuela, Angel Ertxundi da, nire ustez gure idazlea hunditako bat, eta Angel Ertxundiren obra gutxi ikertu da. Oso gutxi ikertu da. Bere obrak merezi duena baino askoz gutxiago. Eta aspaldi da nahi nuela zerbait egin obra horren inguruan. Urtean, gauza batzuk izan diete ez dakiz zer? Ez. Egin oso? Ez. Orduan, utzi nuen utxunea, eta antolatu dugu Beatriz Zabalondo da irakaslea, Berria taldeko burua, langile izugarri bat. Beatriz Zabalondo eta bion artean, antolatu dugu, udako ikastaro bat, Angel Ertxundiren obrari buruz. Izango da, ekainan bukaeran egun terdi. Eta gau, kriston ilusio egiten dit, ze lana izaten nahi da, antolakuntza, Miramarren Donostian, ekainan 29an da 30an. Aukera baldin badukazu,
iruditzen zait bombazo bat, egun terdi, izlari pilo bat, 13 izlari edo, esatut 13, 14 ni naiz, baina 14 izlari, bere obrari buruz, gero irakurketa musikatu bat, bera egongo da, eta beira, hori da adibidez, neukan ilusio bat. Eta beste gauza batzuk ere bai, oraintxe bertan nire ikasle bat ari da ikertzen Lourdes Iriondoren obra, eta nik uste jarraituko dugula bideo hortan, ze Lourdes Iriondo ikertu gabe dago, eta, bueno, hor materialak eta dauzkagu, eta... Baina oso importantea da gauza egiteko utxuneak ustea. Zer, ni egun izan naiz garai batzutan, denbora guztian, gauza bat bestean atzetik egiten. Osea, etengabe lanian. Eta, karo, hola ez daukazu denborai beste gauzatzok egiteko. Orduan, jagoain nire burua izaten diot, alez, utzi utxuneak, ze bestela, gero ezingo duzu nahi duzuna egin. Orduan, Angelena daukagu aurrena. Gero, Iriondo daukat, ez dakitze aterako den hortik, baina nahiko nuke hor zerbait egin. Eta gero kontatuko dizut, joango naiz kontatzen. Eta gero gerokoak. Zer lanak ere asko tiratzen du. Unibertsitateak asko tiratzen du. Lan asko da. Lanak asko tiratzen du. Egunak edizetan ematen. Baina beti aterako duzuagien zue zaletasunetako gogoa. Adibidez, zentzuk izan dituzke zuge zaletasuna. Zer gustatzen zazu egitea? Beira. Irakurtzea asko gustatzen zait, baina gertatzen da, normalean irakurtzen dudala gauza asko behar ditudanak. Niretzako plazera handia da, uda iristen denean irakurtzea nahi dudana. Osea, behiz ze plazer tontoa den, baina nola, neguan askotan irakurtzen nahi zen, kasik derrigorrez, hori da plazer importante bat. Musika entzutea gustatzen zait, kontzertutara joatea, iruditzen zait planazo bat. Eta asko gustatzen zait mendira joatea. Asko gustatzen zait mendira joatea, asko. Ona handia egiten dit, baina astean zehar eta kosta egiten zait tartea hartzea. Eta orduan, uda iristen denean, neguan eskiekin joaten gara, trabesi egitera, anaiak eskiatzen du baita, trabesi egiten du, orduan gustatzen zait eskiatzea, mendia modu guztietan gustatzen zait. Elurretan joaten gara, trabesi egitera, eskiatzera, mendira, normal, eta udan ere bai. Eta orduan, ja buruan dauzkat udako planak. Mendian lo egitea, alabeletual, esaten dena, bibak, iruditzen zait, marabila. Hori bai, hori asko gustatzen zait. Eta bidaiatu eta ere bai. Baina, karo, egia da, beti izan naiz, inguruan bidaiatzeko asko. Hola, bidaia luzeak ez da ginora eta... Horrek ez ditain beste tira izan. Baina bai, eta gero beste joaten naizen tokian, saiatu hango gauzak eta ezagutzen. Esate baterako, guk Aragoira joera handia daukagu, bai gurasoekin eta bikoteekin ere bai, eta Aragoirako joera handia daukagu, hango gauzak ikastea eta asko gustatzen zait. Adibide tonto bat jarriko dizut. Behin apuntatu nintzen ikastaro batera, Aragoin, Jakan, ikastaro bat, literatura en aragonés. Osea, hango jendeak flipatzen zuen. Zer egiten du, el basquito, hemen, ikastaroan, egiten, un curso de literatura en aragonés. Eta nian, jendeak esaten zuen, pero este tío, digo, nola da, allá donde fueres, haz lo que vieres, hola da, Orduan, ez dakit nola den esaera, baina hori ez, joandakoan egokitu eta ikasi. Hori ere gustatzen zait, orduan beti naiz, holako gauzetan. Oain desiatzen dago, nekatuta iritsi naiz, oain ikasturte bukaera dator, nekatuta iritsi naiz, mentalki, eta nago desiatzen, mendialdera joateko eta egotekoan, telefonoa itzaldu eta pake santuan, Nekatuta eta meditoa nigana etortu. Ez hori ez. Urrutio mazina, baina gainera neokan aitzaki, ez. Urduri, esan dizute, urduri jo, eske. 600 lagun, elkarrizketa pila dauzkazu. Bakizu, esan dizut, oain kamaran aurren esango dizut. Nik erronka jartzen dizut, 1000 iristen zarenean, kanalak Eugeniren txokoa ondo dago izena. Baina txoko batean 1000 pertsona edo 600 pertsona ez dira dago izan. Nik esan dut, zurea da gutxienez plaza bat. Osea, nik esatek izut, 1000 iritsitakoan ja aldatu behar diozu izena eta jarri Eugeniren plaza. Edo Eugeniren parkea, edo lako zen, parkea ez, baina, osea, ze da, meritua zuria da. Ni oso gustoa nago, zuk nintzen baino, enuke bukatu nahi jakin gabe zentzuk diren
zure kezka. Zeketzen dizu joa. Laneko gauzek kentzen didate batzutan, Baina beira, orokorrean, ez zaitu harrituko esaten badin baizut, gure hizkuntzaren da kulturaren kezka askotan edukitzen dudala. Gauzak nola dauden. Asko kezkatzen hau adibidez, eta igual pesimista naiz, asko kezkatzen hau gure referentzialidadeak, esan nahi dut. Hizkuntzaren egoerak baino gehiago, Ze asko hitz egiten da, euskararen galera, edo igoera, edo mantentzea, baina hori baino, kezkatuago nago, eta asko kezkatzen hau, eta asko moskeatzen hau gainea, gure referentzialtasunak. Esan nahi dut. Euskaldunok nora begira bizi gara, nola habitatzen dugu munduan, nun gaude. Ni dauzkat ikasleak, datozenak Bilbotik, batez ere mendebaldeakin gertatzen zaitau. Datoz Bilbotik, Gernikatik, Elorriotik, Bernitit, edo ez dakit Laudiotik, eta maiz ez dakigu Elizondo non dagoen, ze esanik ez Baiona non dagoen, ez dakigu Maule non dagoen, ez dakigu Euskal Herriaren berri. Hori lauria da. Niretzako bai, bai, munduan euskaldun bizigaren ontzat, bai. Ze gero, automatikoki Baiona gure ikasle askorentzat Frantzia da, eta gero esaten dizunean, bai, hemen gertatu da. Eta hemen hori izan daiteke lasai asko Sevilla. Errespeto guztiakin, Sevillako jendeari noski. Baina nik esaten du, nola gertatzen ari da hau, Sevilla dela hemen, eta Baiona dela atzerria. Ostras! Osea, ze pasatzen ari da hemen? Ego Euskal Herrian erderaz bizi den jendeak, askok, ezkaitu ezagutzen. Lehengo batean, aizkide batek esaten zidan, Andoni Gainaren izenari buruz, ez dakin non entzuntzuela, Andoni Legaña. Claro, osea, horraino hau da, guretzako Andoni Gaina da, oinarrizkoa, gure kultura da, ez dakit. Baina, erdal munduan bizi diren batzuentzat, osea, batzuetan kale berdinean, Angel Ertxundik askotan esaten du hori, ETBek eta pentsatu beharko luketela, nola ari garen bi mundu eraikitzen. Osea, daukagu, ez dakit nola esan, baina gazteleraz bizi den mundu hori alde batetik, ez dakiena guri buruz, eta ez zure kanaleko jende makina den jende horri buruz, igual ez daki, zer, kasi. Eta hori, kezka hundiak bizi dut hori. Nire horiak kezkatzen hau, esate batakako nire gelakide batzukinez, esate jesu, aioga zulaika, aioga da piwit, eta ez dakite. Eta hemengo paiazo. Bai. Olako gauzak, horrek kezkatzen hau. Izango da, segurasko nire esparroa. Eta izango da, bakatu baina, izango da, eurene, baina ez esan aioga, esan piwit, ez berdin zai, ezke bietaka ezagutu behar dugu gauza, gure kulturaren parte dira. Eta gehiago esango dizut, automatikoki gainea, zuk defenditzen duzunean hori, gainera, horrek moskeatzen hau. Gainera gu gara, nola esango nuke, raritoak, zuk esan hau. Osa, zuk defenditzen duzunean, zuk adibide tonto bat emango dizut. Hezkuntza fakultatean gaude. Ez luke, lehen hezkuntzako gradu batera ber, inor, baina eske inor, jakin gabe, oso ondo, Juan Cruz Higuerabide nor den. Punto. Eta hori, esatea, normala, adunakoa. Adunakoa. Juan Cruz adunakoa. Esan dut, txalotzekoa. Txalotzekoa, zarauzkoa, txalotzekoa, bai. Eta nik esate dut, osea, logikoa da, ez? Osea, ez dakit nola esan, iruditzen zait, baina hori esaten duzun momentuan, hori defenditzen duzun momentuan, gara, el rarito, edo paranoia Eugeni, edo Euskaldunen gauzak, edo gaizki behiz. Eta norbaitek esan du, keba ez kaude hor. Hori gertatzen niri herrian, Zarautza joaten nahi, eta launek esaten dute, venga, ez da hainbesterako izango. Bai, hainbesterako da. Eta boskeatu egiten nahi, gaizki gelditu da. Baina, igual Zarautzen ez da hainbeste ikusten,
baina nik Gasteizen zorionez ikusten dut jende asko datorrena ekialdetik, Aguraindik, Altsasutik, Iruñetik, eta hor bai gauza batzuk esperantza gehiago ematen didate, baina mendebaldetik datorren olatua, Bilboren indal zentrifugoa, da oso kezkagarria. Euskararen erabilera falta da izugarria, mendebaldean, baita ere historikoki oso euskaldunak izan diren eskualdetan, bestakit Arratian eta gure ikasleak, ikusi egiten dizu, gure fakultatean, ikasleek erderaz egiten dute. Irakasleek ez, baina ikasleek erderaz egiten dute. Asko gainea. Gehienak, gapentsa. Eta zu Donostian. Eta gu Gasteizen esan dizu, zuen ere mugar eta euskaldunagoa. Baina hortik arago baina gero dago hori, referentzialtasunarena. Zein dira gure referente kulturalak, zein dira gure referente musikalak? Gure, ze mundu nahi dugu, eta ez ezagun, nik esaten duena da, naiz eta hau esatea ez den popularra eta tal, ezin dugu normalizatu mundu bat zeinetan. Normala den ezagutzea, Telecinkoko ez dakizein, nola ez digun ulertzen zango dut, egozein anormal, ez dakin hori, ezagutzea tipa hori, eta ez ezagutzea etxeko erreferenteak. Gai hori iruditzen zait, hori da nire obsesiotako bat, sufritu egiten dut horrekin. Obertzen du zentzu honetako bebidadak. Zuk egiten duzu, zure alea, honekin, ni saiatzen naiz nire egiten klasean eta irakurri taldean da ez dakiz zer, eta zuk honekin egiten duzu, Ez da ezarren. Momentu hau oparitzea batek eta bertetzea gauza hauek kontatzea batek. Ez da ezer. Eskerrik asko zuri, gonbita batik. Bilaleko niego muso eta guapa. Bueno, aio, gero arte, eta ikusi Eugeniren kanala. Aio. Aio.